kidea, Maialen Iriarte, egunon eta ondotorri. Oztutani ere, sekulakoa egiten du eta. Durangotik urtendakoan, hotza be bai, ezta? Hotza, 2 gradu eta nire kotxeko termometroa keinuka zebilen, izotza ere bazegoela iragarriz, egia esan hotza handia eta dira. Berotuko aldu eta iritsi den udaberri honek emango aldizkigu beste zantzu batzuk, ezta? Alor guztietan beharrezkoak dira eta. Berotu agiela euraldiak apur bat eta udabarria loratu daitela. Egunerokotasunari oratuko dautzagu, gaur bertan Iñigo Urkullu lehendakariagaz batzartzeko asara, Eusko Jaurlaritzak pasadan astean iragarri eban soberakin ekonomiko handia daukala. EH Bildutik esaten dozue aurrekontuetan jasotako inbertzinoak aurreikusi beharko litzateke zala, industriari edo lehen sektoreari gehiago zelan lagundu aldiake? Begira, batez ere Euskal Herria Bilduk ikusi duena da, bata bestearen atzatik 2 krisi pairatzen ari dela jendarte hau, ezta? COVID-19-arena oraindik ere gainditu ez degunean Ukrainako gerrak sortutakoa. Eta ez da bakarrik momentu bakoitzari begiratzean, guri iruditzen zaigu mundu aldatzen ari dela, aldaketa handi batzuk gertatu behar dutela eta protagonista izan behar dugula aldaketa horietan eta orain bizi dugun ezegonkortasuna gelditzeko etorri dela eta horren aurrean erantzunak eman behar ditugula, jendeari erantzunak eman behar dizkiogula. Horregatik Euskal Herria Bilduk bultzatuta datorren ostiralean monografiko bat egingo da legebiltzarrean Ukrainako gerrak sortu duen ezegonkortasun honen aurrean eta krisi honen aurrean jendea nola babestuko dugun aztertzeko. Hasiera batean, monografiko horren pertinentzia zalantza asko izan zituzten beste talde batzuk eta orain mundu guztiak esaten du baietz beharrezkoa dela. Eta hain zuzen ere, inguru honetan deitu baitu berriro ere lehendakariak duela urtebete edo deitu ez gintuenak eta gure ustez berak aipatzen duenean gobernu eta oposizioaren arteko alde hori era honetako egoeratan latu egin behar dela, uste dugu era honetako bilerak maizago eta elkarrizketa jarraituago bat izan beharko genukela. Edozen kasutan gu lehendakariaren gana joango gera eta lehendakariaren gana joango gera bi hildo nagusi mai gaineratzeko. Batetik, egoera honetan epe ertain eta pixka bat luzeagora herri honek estrategikoki hartu behar dituen neurriak gure ustez zeintzuk diran esatera eta mai gaineratzera eta alden neurrian konpartitzera ambizioz eta herri gisara herri honi erantzunak emateko eta beste alde batetik monografiko horri begira, monografiko horretan momentu honetan hartu behar diren berehalako erantzun horiek gure ustez zeintzuk diren esatera. Eta zeintzuk diren esatera alde horretatik, jendea babesteko neurriak izan enplegu arloan, izan energiaren inguruan, izan jendeak behar dituen baliabideen inguruan, izan errefuxiatuak hartatzeko egin behar ditugun lanen inguruan, eta hortan danean dauden hainbat eta hainbat zera. Atzok fokoa jarri zenduen industrian, segundutxu bat, bakarrik fokoa horretan jarri zenduelako, eta lehenengo galderan bek komentatu dutudelako, nekazal ere muan, eta industrian, segaitik fokoa hor, zer behar dabe? Nekazalen inguruan eta industrian, guk bizi dugun krisi hau oso krisi komplikatua dalako. Eta batzen dalako hain zuzen ere energia krisiarekin, eta batzen dalako energia krisiaren aurrean gizarte honek, jendarte honek hartu beharreko erabaki oso garrantzitsuekin. Eta lehen lerroan jarri behar degulako, hain zuzen ere, gure nekazariek eskaini dezaketena egoera honetan. Eta honi lotu zaio egoera honetan, nekazariek bai pentsuekin, bai gasolioaren prezioarekin, bai beraien lana egiteko dituzten zailtasunekin, eta beste horren beste eta beste eskala batean industrian ikusten ari gara, izten ari direla enpresa batzuk hain zuzen ere, kasu batzutan piezak ez dauzkatelako, beste kasu batzutan arazoak dauzkatelako enpresa horiek martxan jartzeko, eta abar, ezta? Oso krisi komplikatua dela iruditzen zaigu,
eta pertsonak babesteaz ari balin bagera, babestu behar dugu enplegua, eta izan behar du kalitatezko enplegua, babestu behar ditugu pertsonak zaurgarrienak biziali izateko bizitza proiektuak aurrera eramateko behar dituzten minimoak, lan egin behar dugu aipatutako sektorio hoietan guztietan, pentsatu behar dugu eta erabaki behar dugu nola hartatu momentu honetan Ukrainatik, baina beste momentu batzutan, beste herrialde batzutatik etorri daitezken pertsona horiek gurekin egoki eta eraduinean bizi daitezen, beraz gauza asko daude hitz egiteko eta aztertzeko. Atzo bertan Karlos Iturgaiz, Euskadiko Alderdi Popularreko burua, batzartu san Iñigo Urkulluaz, Alderdi Popularrak zergak jaisteko eskatu dutzo Eusko Jaurlaritzari, foru aldundiek errekaudazio altuak hasta bizala momentu honetan, eta horretarako sasoia dela begintatzen jako Karlos Iturgaizi. Bilduren eretxian zergakaz zer egin beharko litzateke? Begira, nik uste dute zergakin egin behar dela lehenik eta behin ongi aztertu ze eredu fiskal daukagun eta neurriak hartu. Eta zentzu horretan guk aurrekontuetako eztabaidara gure proposamenak eraman genituenean ere proposatzen genuen eztabaida bat zabaltzea herri honek, herri gisara zer nolako zerga sistema behar duen aztertzeko. Erresena da esatea jetxi, bai jetxi, danetzako jetxi eta gehiena duenak ere gutxiago ordaintzea, hori nik uste dut oso distribuzio sistema injustua dela, ezta? Guk azken krisi honen aurrean esaten duguna da, nahita nahi ez aberastasuna birbanatzeko politikak egin behar direla, eta aberastasuna birbanatzeko politika justuagoak egin behar direla, eta horretarako fiskalidadeari erreparatu behar zaiola, eta fiskalidadeari erreparatzeko garaian, bueno, eztabaida sakon bat egin behar dugula, alderdi politiko, eragile, enpresari eta guztien artean, hau ez dela egun batetik bestera egiteko eztabaida bat, hau ez da joan dan astean monografiko bat egin behar dugula erabaki, eta datorren ostiralean erabaki beharko dugun gauza bat, ez da? Ez dakit entzun dezuen Euskal Herria Bilduk krisi garai honetarako mai gainean jarri dituen ildo nagusiak, aipatzen dugu foro sozioekonomiko bat egotea garrantzitsua litzatekeela izango ditugun eragin horien guztien aurrean, bai sindikatuek, bai enpresariek, bai unibertsitateak, bai alderdi politikoak erantzunak eman analizateko, pentsatzen dugu merkatu energetikoan esku hartze bat aztertu behar dugula, baino hori ere guztien artean aztertu behar dugula, aberastasuna birbanatzeko politika fiskalak ber antolatu behar ditugula, herritarrak babesteko neurriak lehen aipatu dizkizudan ildotik, eta burujabetzaz hitz egin behar dugu. Burujabetzaz hitz egitea premiazkoa da, hain zuzen ere herri honek ez dauzkelako erramintak herritarrak babestu alizateko, herritarrak behar bezala babestu alizateko. Euskal Herria Bildu, bueno, aipatu beharrik ez dago, ez dago alderdi independentista bat gera, eta behin eta berriro lehen marran jartzen dugu hori, baina dozen kasutan nik uste dut herritarrek ere oso argi izan behar dutela, bizi dugun egoera honetan, burujabetzarik gabe eta gure jendea babesteko erramintarik gabe zailtasun handiak izango ditugula eta arlo askotan ez gara burujabeak. Aurrekontuetan edota hezkuntza legean EH Bilduren eta Jaurlaritzaren arteko sintonia egonda azkeneko hilabeteetan, oraingoan be alkar ulertzea egongo dela uste duzu? Bueno, nik uste dut bi momentu ezberdin izan zirela. Batetik aurrekontuetan ikusi beharra dago, bueno, hiek bat zirela aurrekontu bat zuk gehiengo absoluto batek aurrera atera zitzakeenak eta guk ikusi genuen, bueno, bazirela arlo batzuk eragin genezakeenak eta eragin horretan, ba, bueno, urrats garrantzitsuak eman genitzakeenak, ezta? Eta zentzu horretan, bueno, ba, urrats txiki batzuk eman genituen alor batzutan, bai soldata minimoaren inguruan orain ere nik uste dut eztabaida horrek lekua badaukala krisi egoera honetan, bai ikerketa garapena eta barraren inguruan, bai pertsona zaurgarrienak zaintzearen inguruan, egin ditugun azterketen arabera bataz bestekoari begiratuta Europan beste inon baino gehiagoko diru kopuruak dauzkagu prest etxerik gabe bizi diren pertsonak hartatzeko. Eta nik uste dut hori ezker ikuspuntu batetik eta pertsona zaurgarrienak zaintze aldera eta babeste aldera oso garrantzitsua izan daitekeela. Eta pertsona zaurgarriak aitatuta orain egoera honetan gizarte laguntzak batzeko behar izan adaben pertsonek errezago eukin beharko leukie laguntza horrek hartzeko. Eta hori etxek izango dira hain zuzen ere guk aurrera txaldean eta datorren monografikoan mai gainera eramango ditugun
puntuetako batzuk, ez da, errexago izatea eta jende gehiago iristea babes hori, hain zuzen dere babes beharra haundiagoa denean. Baina dena den esaten den itzana, gauza bat izan ziren aurrekontuak eta aurrekontuen inguruan sortutako momentuko akordi hori, eta beste bat izan da hezkuntza legearen inguruan lortutakoa, eta nik hau bai azpimarratu nahi nuke, ez da, akordioa erdi etxi zenean nik esan nuen hori herri akordio bat zela. Urteak dira, hain zuzen dere Euskal Herria Bildura etorri nintzenean, nik Euskal Herria Bildun topo egin nuen hain zuzen ere herri akordioen mezu horrekin, ez da? Eta niretzako, kanpotik netorren persona harrentzako oso mezu garrantzitsua eta erakargarria izan zen, ez da? Egin ditzagun herri akordioak herri honetatik herri honi erantzunak emateko. Eskua luzate genien bai Euskal Alderdi Jeltzaleari, bai Elkarrekin Podemosi, eta urteak egin ditugu errepikatu herri akordioak behar ditugula, aldaketa estrategikoak behar dituela herri honek, eta bar. Eta, hezkuntza arloan, ereindakoak bere fruitua izan duela, esan beharra dago. Hilabete luzez landutako akordio bat da, hilabete luzez hitzegin, hilabete luzez gauza batzuk bazter utzi, hilabete luzez ambizioz landutako, mimoz landutako, arduraz landutako akordio bat da hori. Legebiltzarrean ia 100 eragile eta adituk izan dute beraien ekarpen egiteko aukera, gerora ere izango dute ekarpen hori egiteko aukera. Lau alderdi politikoen artean egindako akordioa izan da, eta zentzu horretan uste dut dala herri akordio bat, ezta? Herri honentzat, herri honi eskaintzen diogun aukera bat delako. Ez dira akordio igualak. Sintoniak, begira, sintonia edo ez sintonia guk oso argi eduki behar duguna da, herri honetako jendea babesteko gaudela hemen, besteko. Herriak bozka eman digunean, eman digula bozka hain zuzen ere gure ekimena martxan jartzeko. Eta hori Euskal Herria Bilduk egin nahi izan duena monografiko hori eskatu duenean eta esan duenean aztertu dezagun denon artean legebiltzar honetan zer egoerari aurre egin behar diogun eta zeintzuk diren herritarrak babesteko neurriak. Horixe da egin nahi izan duguna. Eta hortik abiatuta, askotan, lanean sintoniak sortzen dira. Hezkuntza legearen dokumentuaz berba egin dugu irratsaio honetan Ikoitz Arresegaz, Elkarrekin Podemoseko Inigo Martinezegaz eta bihar Eusko Alderdi Jeltzaleko Leixuri Arrizabalaga etorriko jaku. Egia da dokumentuak legebiltzarraren 181-aren babesa badaukala, baina hezkuntza munduan eragile batzuen kritikak be jaso dauzela. Eigetik eta Esteilasetik dinue, sare publikoa apur bat bazterrean geratu dela dokumentu honetan, eta ikastolen federazioko buruak Koldo Tellituk esan dau, dokumentuan Euskal Herria kontzeptua faltan botetan dauela. Gogoeta honek ulertzen dozuz? Nik gogo eta guztiak ulertzen ditut, normala da, eta nik ere lehena esan dudan bezala, akordio egiterakoan Euskal Herria Bilduk ere bazter utzi ditu, hain zuzen ere, guretzako garrantzitsuak badiran kontzeptuak eta. Nik oro har esango nukeena da, iruditzen zaidala bere garaian legebiltzarrera etorri zen herri ekimen legegileak jasotzen dituen puntu guztiak jasotzen dituela akordio honek. Bai segregazioari dagokionez, bai kontzertazio unibertsalari dagokionez, bai laikotasunari dagokionez, eta bai hizkuntza eskubidei dagokionez. Eta zentzu horretan aurrera urrats bat eman dugula eta iruditzen zaidala bide bat irekitzen dela, hain zuzen ere, Euskal Herria Bilduk lehen lerroan jartzen duen horretarako. Euskal Herria Bilduren autua da, Euskal Eskola Publiko eta Burujabea. Eta bide horretan, hildo nagusiak jasota ikusi ditugulako eman diogu gure babesa honi. Baina lanean jarraituko dugu, lanean jarraitzen ari garen bezala, Nafarroan adibidez, zentzu berean, ez da? Euskal Eskola Publiko Unibertsal eta Burujabea nahi du Euskal Herria Bilduk eta zentzu horretan dagoen guztiari egingo dio tokia eta egingo du lanketa zentzu horretan. Hezkuntzaz gabiz berbaz eta atzo bertan Hezkuntza Sailak iragarritako kurrikulum barria ezagutu genduan, batxilergo barri bat iragarri da, letrak eta zientziak uztartzen dauzen batxilergo orokorra eta hautazko ikasgai barriak bebai. Ebaluaziorako irizpide barriak be planteauko dirala ezagutzen genduan atzo, honetaz zer etxi dekozu?
Ba, begira, kurrikulum berriaz gauza hundirik ez dizin dizut esan, tajuz, hau da, dakidana dalako, komunikabideetan entzun dudana, eta sailburu ordeari entzun dio dana, eta aztertu egin beharko dugu tajuz zer dan proposatzen dena tajuzko erantzun bat emateko. Edo zein kasutan, argi dagoena da nondik dakortorren kurrikulum berria. Eta hau bada garrantzitsua, eta hau bada lehen aipatzen nuen soberaniaren eta gure erraminta beharren alor bat, ezta? Hain zuzen ere, bueno, Madrilek ezarritako kurrikulum bat delako. Eta uste dut guk borroka egin behar dugula eta etxigabe borroka egin behar dugula guk gure kurrikulum propioa edukitzeko gure eskola propioa edukitzeko eta horregatik esaten dizut akordio hori garrantzitsua izanik eta gu oso pozik gauden arren akordio horrekin gauza batzuk badirela bazterrean geratu direnak eta lanean eta borrokan jarraitu beharko dugu gure eskola propioa Euskal Herrikoa, Euskal Herrian erabakia dugun arte. Madrila eta du oso Madrilera begira parauko gara, Auzitegi Nazionalak 34 euskal presoren 76 baimen atzera bota dauzelako, baimenak emoteko, presoek parkamena eskatzea gure dauelako Auzitegi Nazionalak kartzeletako tratamendu batzordeetatik onartutako baimenak izango litzateke ez, horretariko batzuk hirugarren graduak bebai, baina epai juridikoak argiak izan dira, eta epai juridiko horrek presoengan eta senitartekoengan ondorioak dauki esala, esaten euskunatzo Foro Sozialeko Agus Hernanek. Irratzaio honetan euki gendun Hernan jauna, eta Agus Hernanek gaineratzen eban, olako egoerek berradizkidetze prozesua moteldu leikiela, eta gehiago be esaten eban, epaile batzuk zuagaz olgetan dabilzala. Gogo eta honegaz bat egiten duzu? Ba, bai, neurrian dudi batean bat egiten dut. Espainiako Auzitegi Nazionala beti ere salbu espenezko auzitegi bat izan dana bilakatu da Euskal preso horiek jasaten ari diren mendekuzko politikaren azken bastioi, ezta? Eta, bueno, ba, instituzio penitenziarioetatik eta baimenak ematen dako garaian hor, nola baituko horma aurkitzen balin bada, ba, zalantzarik gabe bidea tenkatu egiten da, soka tenkatu egiten da, eta berradizkidetzerako bidea luzatu egiten da. Nik oso argi daukadana da, eta lehen eskutik kontatu diezazuke, eta intzuzen Euskal Herria Bilduko herri hautetxiak, eta beste hainbat ordezkari kartzelatara joaten garelako, eta kartzeletan presoekin hitz egiteko aukera daukagulako presoak guztiak, oso implikatuta daudela eta oso engaiatuak daudela herri honek burutu behar duen bake bizitza eta elkar bizitzarekin eta urratsak emateko prest eta oso implikazioa handia dutela honetan, ez da? Eta era honetako neurriek eta Espainiako salbu espenezko auzitegi bat berriz ere mendekuaren dinamika horrean kokatzea iruditzen zait, Agus Hernanek esan bezala bidea zailtzera datorrela, baina bidea zailtzera datorren bezala adibidez 13-13ko azken epaia, ezta? Mendekuzko zera kode penal batean oinarritutakoa, torturak izan zituztela, egin zizkietela, esan arren bazter utzi dira, proba perizial asmatuak, enfin, nik uste dut badala garaia bake bideari bidea emateko eta kontuan hartzeko, adibidez 13-13an ikusi ditugun hainbat eta hainbat irregularidade oso larri. Madriletik etorriko da gaur Barakaldora Espainiar Estaduko estaduburua Felipe VI-a, Wind Europe Bilbao biltzarra inauguretan, besteak beste parke eolikoen baimenak lortzeko prozesuak azkartzeaz berbakingo da topaketa horretan, olakoetan polemikia izaten da inguruneari eragin aldiakon kalteagaitik eta honetaz be galdetzen geuntzan Arantza Tapia sailburuari pasadan barikuan izan be Enkarterrin parke eoliko barri bat eregiteko baimena tramitetan eidabil eta kontua da inguruneari eragiten jakola baina gero be bai petroleoaren menpekotasunagaz bukatu behar dala entzuten deutzegu adituei honetaz zer etxideko zu? Bueno, batetik, Espainiako errege etortzeaz, zena zidade dagoen, uixe, daukat esatekoa. Eta bigarrena,
egia da, krisi klimatikoak muga-mugan gauzka. Gaur bertan usteet berriro ere gogorarazten digutela, oso urte gutxi geratzen zaizkigula egoera irauli nahi balin badago, ezta. Arantxa Tapiari aztutzen zaiona da, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere politika energetikoan frakaso bat bestearen atzetik ekarri duela. Enpeinatu ziren frakinarekin, enpeinatu ziren gasarekin, enpeinatu ziren. Eta orain saldu nahi digute, hain zuzen ere, energia berri ez da garriena, beraiei bururatutako kontu bat bezala, ez da? Eta oso garrantzitsua da, eta urratsa handiak eman beharko ditugu. Baina urratsa handiak emate horretan iruditzen zaidana da, momentu bat geratu, minutu bat geratu, eta aztertu egin behar degula, non, nola, eta nola hobeto, hain zuzen ere, honek ere inpaktu bat daukalako, honek ere eragin bat daukalako, eta honek ere, gure lurraldean energia horiek optimizatzeko, nolabaiteko hausnarketa behar dutelako. Eta nik uste dut hori, egin beharreko lan bat dela, ez dela arrapalan egin behar orain 40 urtez egin ez dana, etxeko lanak egin gabe arrapatu gaitu, egin ditzagun orain ongi etxeko lanak, ikus dezagun nun jarri behar den, ze motatako energia, ze mota atako gailuak jarri behar ditugun, hain zuzen ere, hain premiazkoa den egoera honi, erantzuteko. Euskal Herria Bilduk, dagoeneko badauka oso aurreratu da, zentzu honetan lanketa bat lurraldeari begira, ego Euskal Herriari begira, eta nik uste dut, orden baten barruan egin behar direla hauek guztiak. 8:55 beratzitarako 5, Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea. Eskerrik asko gure eratorte arren. Mila esker zuei, egun ona pasa.